Jogaren ikuspuntutik gizakia osotasun bada. Eta osotasun horren barnean, arlo fisikoak, emozionalak, mentalak, energetikoak eta espiritualak daude. Jogak proposatzen ditu teknikak potentzial hori garatzeko. Eta potentzial hori oso garapen luzea dauka. Bizitza guztian egin dezakezu jogaren teknikan praktika, eta teknika horrek egingo du zure potentziala garatzea. Orduan, ez du behar, joga egiteko ez da behar kreentzi edo filosofi edo ez da behar horrelako aurre ikuspunturik, ez? Bakarrik praktikatzea. Jendea normalean etortzen da jogara arazo fisikoak dituelako, arazo emozionalak, arazo mentalak, estresa, ansietatea, horrelako arazoak, eta jogak ematen dizkizu, tresnak arazo horiek konpontzeko.